Euskaltelen Zuntza Max. Zuntza potentzia maximoan. Eskuratu Wi-Fi 6 duen Zuntza Max. Mugikorra giga mugagabeekin eta telebista hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17 an. Arabako metalgintzaren sektoreak 3. greba eguna du gaur ELA Lab Comisiones Obreras ESK Uso eta CGT sindikatuek deituta. Aurreko lan ustegunetan bezala 7.000 pertsona inguru mobilizatu dira hitzarmenduin bat aldarrikatzeko. 20.000 langile baino gehiago daude sektore honetan, 5 urtez izoztuta duten hitzarmen baten aterkipean. Dagoeneko 20 bilera baino gehiago egin dituzte hitzarmena berritzeko eta akordio baten bila hurrengo bilera ekainaren 3an egingo dute. Sindikatuek ohartarazi dute azkeneraino joango direla. Igor Txillon Lab, Ioritz Iglesias, ELA. Ben ustez, sektoreak eman duen erantzuna sekulakoa izan da, izugarria izan da, zerbait historikoa egiten ari da Arabako sektoreko, Arabako metaleko sektorea. Uste dugu sektorea konprometituta dagoela, konpromiso tinkoa daukala, ambizioz eta determinazioz atera dela grebara, mobilizazio jendetsuak egiten ari dira, baina ilusioz ere zerbait oso handia egiten ari derako. Mesua uste dugu oso argia bidali diola sektoreak zeari, hitzarmen duin bat negoziatu behar duela, hitzarmen duin bat sektoreak dituen arazoei erantzuteko. Azkenengo eguna da, konbokatu ditugunetatik, 3. eguna eta esan behar dugu oso pozik gaudela, patronala oso urduri ikusten bai dugu, enpresetan presioa sartzen, zerbitzu minimoa jartzen, notak ateratzen inongo zentzuri gabe, beraz ikusten dugu patronala urduri dagoela eta hori lortu badugu pozik gaude, eta bestetik esan behar dugu sektore honetan inflexio puntu baten bila gabiltzala eta inflexio puntu hori lortzen ari garela eta horrekin esan bezala elatik nahi dugu sektorean aldaketa bat egotea eta aldaketa horren alde borrokatzen jarraituko dugu, badauzkagu adostuta minimo batzuk, badauzkagu adostuta zer eskatu behar dugun eta horren bila gabiltza eta horrela jarraituko dugu, gaur zeari zuzenean esango diogu, badela garaia bera mugitzeko, gu ez garelako mugituko, jendearen sustengoa daukagulako. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 26 ditu gaur, osteguna da eta Arabako metalgintzan soilik ez, Bizkaiko metalgintzaren sektorea ere lanean ari delako hitzarmen berri baten alde. Gaurkoan 8. bilera dute patronalarekin eta besteak beste hitzarmen berriak soldaten igoera KPI-aren arabera barnebiltzea eskatzen dute. Aurrera pausorik eman ezean greba deialdira joko dutela ohartarazi dute. Patronalak negoziazioa desblokeatzen du eta benetako negoziazioa aktibatzen da, edo sektoreko langile guztiei dei egingo diegu beraien enpresetatik eta kaletatik exigitzeko. 2019 egin genuen eta beharrezkoa bada berriro egingo dugu. Sektore honetan ere, metalean, gero eta indar handiagoz agertzen ari da langile pobrearen figura. Izan ere, naiz eta enplegua eduki, ezin da iritzi hilaren amaierara kasu askotan, gehiegitan. Sortzen den, aberastasunaren bidezko banaketa exigitzen dugu Bizkaiko metalean. Problema del amianto y mejoras en las indemnizaciones por incapacidad y muerte derivadas de accidente de trabajo y enfermedad profesional. Otros puntos como regulación del teletrabajo, medidas del convenio sectorial.
Eta oinarrizko lehengaien garestitea zalatzeko eta aberastasunaren banaketa bidezkoagoa eskatzeko deituta daude manifestazioak gaurko Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Arratsaldeko 7etan izango dira guztiak eta soldaten, pentsioen eta gizarte laguntzen eguneratze erreal bat aldarrikatu dute. Eskubideen sozialen gutuna osatzen duten gizarte eragileak deitu dute manifestaziora eta 6 eskakizun zehatzetan laburbildu dituzte aldarrikapenak. Langileen erosahalmenari eusteko soldatak eta pentsioak KPI errealaren igoeraren arabera eguneratzea, energiarako eskubidea bermatzea, zerbitzu publikoen defentsa babes sistema eratzea eta aberastasunaren banaketa bermatzeko zerga erreforma egitea eta burujabetzan bidea urratzea. Ordu batetik aurrera elkarrizketatuko dugu hemen Hamaika Telebistan Igor Arroyo, LAB sindikatuko idazkari ordea eta besteak beste proposamen horiei buruz ere galdetuko diogu. Eta gaiz aldatu behar dugu, politika alorrean izan ere EH Bilduk bere lehen konferentzia municipalista egingo duelako asteburu honetan maiatzaren 27an eta 28an Iruñean. Nazioarteko ordezkariekin egingo dute konferentzia hori. Bat egingo dugu Onintze Oleagarekin, udal politiken arduraduna da beraz, eta gehiago emango dizkigulako. Eguerdion? Eguerdion bai. Ekonomiaren errepaso bat egin dugu albistegiaren lehen zati honetan, eta ikusi dugu Euskal gizarteak aurretik dituen erronkak askotarikoak direla, ekonomia alorrean, baita ere jasangarritasunarekin lotuta, energiarekin lotuta, datozen aldaketa horiek, munizipalismoak zer eman diezaieke horrelako erronkei? Bai, momentu honetan bizi dugu, inoiz bizi edo ezagutu ez dugun eraldaketen garai historiko bat, ez? Badaude hainbat krisi konfluentzian momentu honetan, krisi ekologikoa dela, krisi ekonomikoa, demografikoa, hainbat eta hainbat dira bizi ditugun krisiak aldi berean eta are gehiago baita ere, globalizazioaren ondorioz askartze prozesu bat edo bizi dugu momentu batetik bestera gauzak aldatzen direla. Uste dugu guzti honei aurre egiteko ezin zaiela errez eta sarrekin aurre egin, ezin dela betiko moduan aurre egin, baizik eta erronka guzti hauei, konfluentzian dauden erronka guzti hauei aurre egiteko bide berriak eta modu berriak bilatu behar direla. Eta horietariko bat da, nola egiten diogun aurre, ez? Guk uste dugu tokian toki egin dezakegun ekarpena, tokian toki etorkizuna eraikitzen hastea hori dela egin diezaiokegun ekarpen eta baliatu dezakegun tresnarik garrantzitsuena. Adibidez, energia trantsizioa ezinbestekoa da, energia beste modu batera kudeatu behar da, energia beste modu batera produzitu behar da eta energia beste modu batera kontsumitu ere egin behar da. Horretarako ezinbestekoa da energiaren lehenengo eta behin ekoizpena dezentralizatzea, nola egingo dugu hori ezin da errez eta handiekin egin, baizik eta tokian toki adostasunak bilatuz, tokian toki proiektuak egokituz eta tokian toki herritarrekin batera lan eginez egin behar da. Eta horretarako zer hobe udalak baino, udalgintza baino, udalak dira pertsonengandik gertuen dauden instituzioak, eta hori ez da alferrik esaten, horrela da, edonor arazoa daukanean lehen bizi bere udaletxeko atea jotzen du, hori ondo dakite gure alkate eta zinegotziek, eta uste dugu guzti hori baliatu egin behar dela, konfidantza guzti hori eraiki, konfidantza guzti hori erabili, komunitateak beraiek jarri etorkizuna eraikitzera, eta horretarako indarra jarri behar dela municipalismoan bertan. Eta adibideak hainbat dira, ez da dagoeneko hainbat udaletan adibidez etorriko den elikadura krisiaren aurrean elikadura burujabetzaren aldeko proposamenak abiatu dituzte eta esaten zenuenaren arira, ez tokian toki udaletatik hasten dela politika hori. Asteburuan ospatuko duzuen lehen udal konferentzia horretara begira, gobernatzeko modu berriak behar direla nabarmendu duzue. Nolakoak izan beharko lirateke lidergo berri horiek? Lehen aipatu duan moduan, gaude orain artean ezagutu ez dugun aro baten aurrean, eta aro horri erantzuteko modua ere berria izan behar da, ez dute errez eta sarrek balio, ez dute balio goitik berako
errezetek baizik eta guk beti aldarrikatu izan dugun betik gorako eraikuntza izan behar da. Eta beti gorako eraikuntza ez du esan nahi herrietako instituzioetatik gora eraiki behar dela baizik eta herrietan, auzoetan bertan, komunitateek egin behar dutela etorkizunaren eraikuntza hori. Erronka kolosal hauen aurrean adostasunak bilatu behar ditugu eta ez adostasunak soilik konfiantzak eraiki behar ditugu nola egingo diogun aurrean ditugun erronka guzti hauei herritarrekin batekiak ezagutzen du, mundu guztia rekonozitzen du, ez soilik ez daukagulako korrupziorik, ez soilik partaidetzatik nizkiogulako, baita ere herritarrekin eta herritarrentzat egiten dugulako lan, eta hori da garrantzitsua. Nola eraikitzen ditugu lidergo berri hauek? Lidergo berri hauek komunitatearen baitan eman behar dira. Lidergo berri hauek ez dute esan nahi lidergo politiko bat kendu beste bat jartzeko baizik eta lidergotza mota berriak behar dituela herri honek. Eta lidergotza mota berri horietan guk jada esperientzia handana daukagu. Gure alkateek eta gure oposizioko buruek ere erakutsi izan dutelako nola egiten dugun lan, eta hori da garrantzitsua, jendearekin eta jendearentzat lan egiten jakitea. Guk jada badakiguna eta praktikan erakutsi izan duguna aspaldi ondo eta oso emankor egiten dugula lan. Eta bihar eta etzi Iruñen ospatuko duzuen konferentzia municipalista horretan gainera nazioarteko ordezkariak ere egongo dira bertan. Ez dakite zein adibide edo zein erreferente izango duzuen nazioartean municipalismoari heltzeko? Bai, 6 panel antolatu ditugu goizean, gero arratsaldean ekimen politikoa ere izango dugu eta bertan ere beste partaide batzuk izango ditugu. 6 panel horietan landuko ditugu gai desberdinak, bai gobernantza eredua, aipatu duan moduan, gobernantza feminista bera ere, energiaren gaia, etxebizitzarena, hezkuntzarena eta baita ere tokiko garapenarena. Panel guztietan nazioarteko ordezkariek ere parte hartuko dute eta EH Bilduko gobernuaik ere parte hartuko dute. Uste dugulako oso garrantzitsua dela, bai gure esperientziak ezagutara ematea, horrek ekarpen izugarria egin diezaiokelako ez soilik Euskal Herriari, baita ere nazioarteari ere, guk egiten ditugun esperientziak berritzaileak eta aurrerakoiak direlako, baina baita ere beraiek nazioartetik egin diezaguketen ekarpena oso garrantzitsua izango delako. Hau da, ezkerreko indarrok batu egin behar garelako eraldaketa aro honei aurre egiteko. Eta hori izango ditugu, besteak beste energiaren alorrean, energia trantsizioan edo klima aldaketaren alorrean oso esanguratsua den Danimarkako aliantza gorri berdeko ordezkaria baita ere izango dugu gobernantza feministan, oso ezaguna da Txile, gainera pasaden astean albisteak izan genituen ere, badagoela prozesu konstituziogile batean, eta prozesu konstituziogile horretan parte hartzen duen feminismoko kide bat ere izango dugu gure artean. Izango ditugu etxe bizitzaren alorrean, nola ez zinfeineko ordezkariak, jakutsi dutelako nolako indarra duten beraien proposamen sozialekin, eta baita ere izango ditugu Glasgoweko ordezkariak tokiko garapenean, Puliako gazteekiko tokiko garapeneko esperientzia ere ekarriko digute, hezkuntzaren alorra nola ez gure aliatuak diren RFko katalanak ere izango ditugu, baita ere hezkuntza alorrean oso esanguratsua eta esatetsua den Finlandiako beraien ezagutza ekarriko digute, eta beste hainbat eta hainbat ordezkari ere izango ditugu. Helburu horrekin bai esperientzia partekatzea eta elkarrengandik ikasi, adostu eta Europan ere badugulako ezkerreko indarrok batu beharra aldaketa honi aurre egiteko. Mezu horri helduta eskerrik asko, Nintze Oleaga gaurkoan gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuen. Eta eguneko beste lerroburu nagusia Madrilgo Kongresutik datorrena, izan ere gaurkoan Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuak agerraldia egin du Kongresuan Pegasus espioitza kasuari buruzko azalpenak emateko eta besteak beste bi neurri iragarri ditu. Batetik sekretu ofizialen lege berria eta CNI kontrolaren erreforma iragarri ditu. El Gobierno va a aprobar una nueva ley de información clasificada, también denominada de secretos oficiales, que va a sustituir a la vigente que está aprobada, señorías, en el año 1968, es decir, durante la dictadura.
Y, en segundo lugar, les anuncio también, señorías, que el Gobierno reformará la Ley Orgánica Reguladora del Control Judicial del CNI en la línea de las recomendaciones del Defensor del Pueblo. Por eso creemos necesario también alinear la Directiva de Inteligencia al marco de la Estrategia de Seguridad Nacional aprobada en el año 2021. Tal y como se recoge en dicha estrategia, es necesario aumentar las capacidades de los servicios de inteligencia españoles frente a los ataques de los servicios de inteligencia hostiles, especialmente, vuelvo a mencionar, el ciberespacio. Eta gurera itzulita soziolinguistikaren klusterrak euskararen kaleko erabileraren gaineko neurketaren emaitzak kaleratu dituen era berean ohartarazpenak edo ondorioak ere kaleratu ditu eta ikerguneak uste du egokitzapenak eta berrikuntzak egin behar direla hizkuntza politiketan eta euskalgintzan. Euskararen erabilera egonkor dagoela esan dezakegu. Kalean entzuten diren elkarrizketetan, 8 pertsonatik bat ari da euskaraz. 2016tik 2021 batera, kaleko euskararen presentzia berdin mantendu da. Tarte zabalago hartzen badugu konparaziorako, azken 32 urteetan 1,8 igo da. Mailarik altuena 2006an neurtu zen, 13,7. Orokorrean aldaketa nabarmenik gertatu ez den arren, badaude alde batzuk lurraldeka eta gaika. Euskal Herria ez da homogeneoa. Gipuzkoako kaleetan hitz egiten da gehien euskaraz. Ondoren, Bizkaian, eta azkenik antzerako datuak ditugu Nafarroa Garaian, Ipar Euskal Herrian eta Araban. 1989tik egiten dira neurketa hauek. Azken urteotan, soziolinguistika klusterraren ardurapean. Euskara biziberritzeko ekimenak lantzeko ezinbestekoa da ikerketek ematen diguten informazioa. Eta bestalde Euskal Hedabideen behategiaren arabera, gazteen ia 70%ak ez dituzte Euskal Herriko komunikabideak kontsumitzen. Josua Mezaga behategiko kidea. Baina azkenengo hamarkadan digitalizazioarekin batera ikusten ari garena da gazteak komunikabide tradizional horietatik alde egiten. Orduan, sok hau desegiten ari da, sokaren trinkotasuna hausten ari da. Hau hasiera bat da, hasiera bat, urrengo urteetan, segurazki joerak hori areagotu egingo dira. Eta hizkuntza gutxitu ez ari garela, bretoiaren aldeko arredadek lasterketa zizen aurreko ostiralean, Lokainen eta Ekiarren Mundegi kazetaria dabil bertatik bertara. Berarekin egingo dugu bat, eguerdi honeki? Eguerdion, bai. Nola irudikatu behar dugu bretoiaren aldeko lasterketa? Euskal Herriko korrikaren antza duen ekimena da, ezta? Antza badu, besteak beste korrikatik inspiratu zirelako arredadek sortzeko, Euskal Herria eta Bretainiaren artean aspalditik izan dira loturak eta funtsean hainbat aldarrikapen eta hainbat borroka konpartitzen direnez, hainbat arlotan antzekotasunak aurkitu daitezke eta nolaz baitere arredadek litzateke bretoiaren aldeko korrika. Desberdintasun bat izan daiteke Euskal Herrian ez bezala hemen ez dutela helduen euskalduntzeari bakarrik lotzen, baizik eta bretoiaren inguruan diren eragile ezberdinen diruztatzeko, finantzaziorako erabiltzen dutela arredadek lehiaketa, eta dimentsio mailan ere erran genezake barbada, dimentsio pixkat apalagoa duela oraingoz. Naiz eta urtez urte, haunditzen ari den lasterketa bat den hori ere, hemen ere bretoiaren aldeko dinamika goraka doa, naiz eta egoera oso kaskarra duen, hizkuntzak Bretainian zoritxarrez, baina 2008an hasi ziren lasterketa honekin, jadanik 8garrena dute, eta urtez urte gero eta jende gehiago parte hartzen du, eta gero eta diru gehiago lortzen dute ere bretoiaren aldeko dinamikak eta politikak aintzina ere mateko. Martxan da, esan dugu, aurreko ostiralean hasi zela bretoiaren aldeko korrika hau arredadek, eta azken txanpan sartua dela dagoeneko, izan ere bi egun barru, larun batean amaituko delako, zer espero da egun hauetarako? Jende asko korrika, guk behintzat hori espero dugu ikusiko dugula, Euskal Herrian bestela, hemen ere kilometro pasatzen dute lekukoa, bitren hasi zen erran duzun bestela joan den astean, eta ban herrian bukatuko da larun bat ontan. Gu Euskal Herritik atzo gauean abiatu giren, eta gaur goizean iritsi gira Karaez herrira, Oiartzun Karaez komiteak antolatu duelako besteak beste bidai hau AEK-arekin
batera urteetako elkartasun sareak izan direlako Britainia eta Euskal Herriaren artean, eta Oiartzun Karaetz komiteak irudikatzen du hori. Bihar izanen dira Euskal Herriko eragile ezberdinen kilometroak, eta horietan parte hartuko dugu ere, eta horiek erakutsiko ditugu, eta gero larun batean, festa handia izango da, bukaera festa handia. Oraingoz gu ikusten duzuen bezala Karaetzen gaude, Karaetzeko Diwan eskolako barnategian eman digute aterpe Bretainiako lagunek, eta hemen bildu gara Euskal Herritik etorritako horiek. Espero dugu bretoiaren alde korrika asko egiteko, eta haiek gu laguntzen gaituzten bezala, guk ere haiei laguntza txiki bat emateko. Hala izan dadila, Iker Remundegi, gertutik jarraituko dugu lasterketa hori ere. Eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei, ongi izan. Eta Ipar Irlandan gaelikoa hizkuntza ofiziala bilakatzeko lege proiektua aurkeztu dute ere. Euskal Herriko agenda jai hitzordu ez betetzen ari da pixkanaka ere, eta horietako adibide bat izan zen aurreko ostiralean ospatu zituzten Iturramako jaiak Nafarroan, 2 urteren ondoren ospatu izan zituztenak. Beraz, Ander Diaz, Iturramako jai batzordeko kidearekin egingo dugu bat. Eguerdion, Ander? Kaixo, eguerdion. Esan dugu ez, 2 urte luzeren ondoren azkenean jaiak ospatzeko aukera. Zenolako balorazioa? Pues oso arrakastatsua izan dira. Espero genuen, baina batez ere kriston eguraldia egin du, batzutan inkluso bero gehiegi, eta oso arrakastatsua, parte hartzailea, bizilagun guztiak etorri dira parte hartzera, eta oso pozik egia esan. Bai, gogotsu zeudetela antzeman izan da, ezta? Dena den aipatzekoa ere larun batean gertatutakoa, atxilotuak, poliziaren oldarraldia salatu duzue, zein irakurketa egiten duzue Iruñeko Euskal Jaierrikoien testu inguruan? Bai, esan beharra dugu udaletxetik, batez ere udaltzaingoak eta ez duela batere lagundu hasieratik, ez muntaian geundenean, ez ziren agertu behar izan genituenean, adibidez bolardoak eta kentzeko, muntaia aurrera emateko. Gerora, batean, modu arraro batean, ostiralean, eraso sexisten aurkako pankartak desagertu egin ziren, eta larun batean, etengabe pasatzen joan ziren, bai nazionalak eta bai udaltzaingoa, jaigunetik, gelditzen ziren, zigarroak erretzera, eta, txokna itxi eta gero, gazte talde batek jaiak jarraitzeko asmoarekin, Buelta el Castilloa joan ziren, eta hor bai musika pixka bat jarri zutela, baina beti ere zakarrontzia jarri zituzten bai eremua eta ez gintzeko, eta bizilagunak errespetatzeko leku aparte batean jarri ziren. Eta goizeko 8 zirela, eta bai udaltzaingoa llegatu zen, eta kargekin eta hor 50 bat pertsona inguru elkartua zeudenak bota egin zituzten, eta gainera atxilotuekin, kolpeekin, eta guk ez dugu bat ere onartzen halako jarrerarik, eta batez ere
alde batetik ez ziren behar genituenean azaldu, eta bestetik behar ez genituenean bai azaldu zirela eta gainera modu horretan. Ez da gaitu harritzen ze badakigu nolakoa den UPN-ren estiloa eta jaierrikoien kontra edo traba jartzen dituzte urtero egon direnean. Orduan, beti ere saiatzen dira gure arrakasta nolabait estaltzen edo itzaltzen, baina hala ere gure mezua argita garbi eta esaten dugu oso arrakastatsuak izan direla eta nabaria izan dela jende guztiaren parte hartzea. Bai, zapore honarekin geratu zaretela dena den, ezta? Jai horiek ospatu izanagatik, Ander Diaz, ezkerrik asko gurean izateagatik. Bale, zuei, mi esker. Eta musikari tartea irekitzeko ordua ere iritsi da, izan ere badakizue ostegunero legez musika zuzenean saioa emititzen dugula hemen, 11 telebistan, gaurko saioak dakarrenari buruz hitz egiteko, pantaiaren beste aldean, Koldo Otamendi, eguerdion. Eguerdion, Leire. Gaurko saioak zer dakar? Gaurko saioak ere badu zer entzun eta zer ikusi. Gaurkoan Regean Jarrai disko bildumaren buruz ariko gara, Euskal Herria eta Jamaika batzen duen disko konpilazio bat. Punch Records kolektiboak bultzatutako ekimena, ezta? Baina atzean beste hainbat musika talde eta kolektibo ere badituena, lan handia duena atzean esaterako. Halaxe da, pandemian zehar hasi zen ideia hau gauzatzen, eta pandemia zehar grabatu dira diskonetako 14 kantuak. Esan bezala, reggae musika du ardatz, Euskal Herriko musika taldeak dira nagusi, eta bertan topatu izazkegu 14 kantu, Euskal Herriko 14 kantu tradizional o herrikoiak, reggae giroetara elkarriak. Eta han ikusten dugu irudietan, zelako formatua dakarren disko horrek, ezta? Viniloan atera dutela bildumatxo hori. Vinilo ederrean gainera, diseinu polita duen vinilo ederra du, barnean liburuxka bat du, talde guztien informazioa batzen duena, eta ere joku bat egin dute, pixkat kokatuz disko bilduma hau 1960, 60 giro horietan, eta egunkari horretan albisteak, eta azaltzen dien argazkiak, eta garai hori islatzen dute. Izan ere, musikalki disko hau ere hor kokatu behar da 60 eta 70 hamarkadako reggae musika da diskonen zutabe nagusia, eta grabatu diren kantuak eta grabatu den era ere garai horretara eramaten gaituzte. Hau da, reggae estenan oldi edo zahar ditzen zaion estena horri. Euskal Herriko hainbat talde, Euskal Herriko hainbat kolektibo, proiektu honetan murgilduta, eta azken finean Euskal Herrian reggaea eta eskadoinuak oraindik ere bizirik dirauela islatzen duena, ezta? Halaxe da, reggae musika Euskal Herrian beti izan ditu taldeak eta beti izan dituzte nola baita esateko erreferentziak, handira joten bagera potatu ezalako taldeak badira hemen urtez eta urtez reggae egiten egon izan direnak, baina azken garaian ere badira proposamen berriak, badira Xiberrutz bezalako egitasmoak maul inguruan, Eskabidean, Takumak reggae ban, Errementarin, pila bat daude, talde pila bat, hemen 14 batu dituzte, gehiago badira, eta esan behar da, gora di joan mugimendu bat dela reggaearen Euskal Herrian, eska reggaea pixkat dena batuta jarrita, eta oso disko interesgarria osatu dutela esan daiteke. Reggaean jarrai, bilduma hori eta atzean dauden talde eta kolektibo guztiak ezagutzeko aukera gaurko musika zuzenean zaioan, badakizue, 8:04 baita ere gaueko 10 eta bestela nahieran 11.eus atarian. Koldo Otamendi, mila esker beste bengurean izateagatik. Mila esker zuei. Eta Reggaean jarrai, bilduma horren jagokoa eta legeztarra kantuarekin utziko zaituztegu, eta tartetxo baten ondoren bueltan izango gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan, aipatu dugun bezala, Igor Arroyo izango dugulako, LAB sindikatuko idazkari ondokoa. Orain arte.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Igor Arroyo, LAB sindikatuko idazkari ordea da bera. Eguerdion, idazkari ondokoa, barkatu, eguerdion, ongitorri. Eguerdion, esker. Bueno, gaur manifestaziora deitu da, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, izan ere gizarteak bizi duen arlo ekonomiko eta sozialean bizi duen krisiari aurre egiteko. Zenolako neurriak eskatzen du gaurko testuinguruak? Bueno, ni testuingurua horrela laburbilduko nuke. Hazkunde mugagabearen garaiak amaitu dira. Argi dago planetaren mugak hor direla eta 2 aukera besterik ez dira geratzen. Lehenengo aukera da gutxi batzuen etekinak areagotzearren desjabetze politikak eta pobretze eta prekarizatze politikak ezartzea. Eta bigarren aukera da gehienon mesedetan birbanaketa politikak martxan jartzea eta guk deitzen diogu banaketa hirukoitza aplikatzea. Alegia, zaintza, enplegua eta ondasuna denon artean banatzea. Eta bigarren bide hau posiblea den eta beharrezkoa den bide hau martxan jartzeko iruditzen zaigu beharrezkoa dela mobilizazio ziklo bat sustatzea Euskal Herrian. Izan ere, inflazioaren aurrean aldarrikatzen duzue, bai soldatak, bai pentsioak eta baita ere laguntzak berregituratzea. Orain arte, Eusko Jaurlaritzak gobernuak hartu dituen neurrien zein irakurketa egiten duzu? Hemen beti jarri izan dira aitzaki desberdinak justifikatzeko langileen pobretze eta prekarizatzea ekartzen duten politikak. Izan da Ukrainiako gerra, izan da pandemia, izan da Lehman Brothersen porrota, baina hemen azkenean oinarrian dagoena da eztabaida bat, eta da ondasuna, lana ere bai, baina ondasuna nola banatzen den. Eta kapitalismoaren logika da enpresen etekinak lehenestea, horiek jartzearena erdigunean, eta horiek areagotzearren laneskua merketzea eta langilok pobretzea. Eta bide horretan ari dira instituzioak gaur egun. Guk esaten duguna da, badagola alternatiba bat, ez dela gertakari klimatologiko bat, direla erabaki politiko batzuen ondorioz, eta badirela bestelako erabaki batzuk hartu daitezke. Eta hori da aldarrikatzen duguna instituzioen aurrean. Bestelako politika batzuk, bai enplegua, bai zaintza lanak eta baita ere ondasuna banatzeko, zerbitzu publikoak bermatzeko herritar guztiei, gutxieneko soldata bat ezartzeko, erosmen ahalmena bermatzeko, posible da eta eskatzen duguna da horretarako borondate politikoa. Beste politika batzuei buruz ari zarenean erreforma fiskalari buruz ari zara? Besteak beste, badaude 2 bide nagusi ondasuna banatzeko. Lehenengo bidea da lan harremanen esparruari dagokiona, eta hor badago bestelako politika laboralak egitea. Egia da momentu honetan badugula arazo sakon bat, ez dugulako Euskal Herrian eskumenik politika laboral burujabe bat egiteko, baina egin daitezke hala ere gauzak planteatu daiteke eskumen handiago bat eskuratzeko apustu politikoa egin daiteke, eta baita ere planteatu daiteke Euskal Herrian gutxieneko soldata bat, 1.400 eurotan, planteatu daiteke soldata arrakalarekin amaitzeko neurriak, planteatu daitezke akordio interprofesionalak urratsak emateko bestelako norabide batean. Eta horrekin batera, hori da lehenengo ardatza, badago bigarren ardatz bat, dagokiona batez ere politika fiskalari eta aurrekontu politikari. Eta hor oso gauza oso simplea planteatzen dugu. Momentu honetan, zergetan biltzen den diru gehiena, langileok jartzen dugu. Langile errentetan oinarritutako fiskalidade bat dugu. Alegia, patronalak, kapital errentek eta bar, ez dute apenas zergarik ordaintzen. Eta eskatzen duguna da, beraiek ere ordaindu behar dituztela zerga horiek. Eta biltzen den diru horrekin bermatu beharra dagola oinarrizko zerbitzu publikoak, kalitatezkoak, osasun sistema, zaintza sistema, hezkuntza, prestazio sozialak, pentsioak herritar guztiei. Ikusi dugu pandemian zehar zenolako garrantzia daukaten zerbitzu publikoek. Benetako ataka gaizto batean zenolako garrantzia dauka hor egotea langile publikoak, hor egotea zerbitzu publikoak, langileon beharrei eta herritarron beharrei erantzuteko. Eta hori da, hori dutzen zaigu atera beharreko irakaspena. Zoritxarrez, ez dira norabide horretan egiten ari lana instituzioak. Aipatzen duzu ez direla norabide horretan egiten lan ari, eta gainera beste norabidean ere aldaketak emateko ahotsak ere entzun ditugu azken aldian. Hortxe dago Zedarriak Foruaren txostena, aipatzen zuena Euskadik lehiakortasun esparruan lidergoa galtzen ari dena, eta Madrilera begira jarri dena fiskalitateari dagokionean. Hemen lidergo falta baldin badago, ez da horren beste politika fiskalaren ondorio. Hemen arazoa da
badagoela laneskuan eta lankosteetan merketzeko politika bat, eta hitz egiten dela industria 4.0ari buruz, baina nahi dena da enplegua 1.0 horretan uztea. Alegia, egin nahi da eredu prekario bat, lehenesten direlako epe motzeko irabaziak eta etekinak. Eta horrekin, langilok kaltetua gara, argi dago, baina gainera herri bezala, herri proiektu baten ikuspegitik etxe kalteari gara. Alegia, ez dago, benetan herri sendo bat, dinamiko bat, aurrea begira aukerak dituen herri bat eraikitzerik, horrelako politika prekarizatzaileekin. Eta nik uste dut Madrilera ez gu begiratu behar diogu gehiago birbanak eta egokiagoak plantatzen dituzten ereduetara, eta hori da gu plantatzen duguna. Prekarietatea aipatu duzu, eta azken aldian enpresek ere kezka agertu dute etorkizunean, eta gaur egun ere lan esku falta egon daitekeelako. Zer egozten diozuzuk hori, langileen ahulduntze bat egon da? Nik uste dut beraien eskaintza txarra dela. Beraiek kapitalistak dira esaten dutenak merkatua erregulatzen dela. Lan merkatua ere bai, hau da, eskaintza eta eskariaren artean erregulatzen dela. Baldin badago eskaintza asko, orduan prezioak jaitsi egiten direla eta alderantziz. Orduan, ez badute aurkitzen lan eskurik, izango da, beraien lan eskaintza kaskarra dela. Hau da, jendea ez dagoela pres, edo ezin duela, inkluso fisikoki, baldintza horietan zaintza lanetan ibili eta era berean erantzun enplegu batek plantatzen dituen eskakizunei. Ni bakarrik jarriko dut bi datu. Lehenengoa da, Euskal Herrian oraindik ere badaude 180.000 pertsona, 180.000 populazio pasibo bezala agertzen direnak estadistiketan, eta dira nagusiki emakumeak etxeko lanetan ari direnak, beraien etxean lanean ari direnak. Enplegu eskubidea urratzen zaienak, enplegua bermatzen ez zaienak. Non dago lana eta lan eskaintza 180.000 pertsona guentzat. Eta kasi beste horren beste langabetu daude Euskal Herrian. Euskal Herrian bi langiletik bat dago 3 egoera hauetako batean. Edo etxeko lanetan dabil, edo langabezian dago, edo 1.400 eurotik beherako soldata dauka. Beraz, arazoa da lan eskaintzak kaskarra egiten dituela gaur egun patronalak. Beraz, ezin puntura arte da kontrajarria, kezka agertzea enpresaren aldetik, lan baldintza horiek bermatzen ez diren heinean. Uste dut oso hipokrita dela, Hemen nahi dena da, beraien baldintzen araberako lan merkatu bat eratu, eta nahi dena da oso soldata baxuagoekin, malgutasun handiarekin, partzialidade izugarriarekin, beraien etekinen arabera antolatu sistema guztia. Eta guk planteatzen duguna da, hemen ez dela bizitza nolabait esateko sakrifikatu behar etekinen mesedetan. Hemen egin behar dena dela bizitza erdigunean jarri eta sistema ekonomiko, sozial eta politiko antolatu jende guztiari bizitza duin bat bermatzeko. Ekoiztu behar da, jendeak behar dituen gauzak, sozialki erabilgarriak diren gauzak, bai enpleguaren bidetik, bai zaintzaren bidetik, eta ekoiztutako hori eta sortutako ondasun eta zerbitzu horiek denon artean banatu behar dira. Horretarako badago nahikoa ondasun eta badaude nahikoa aukerak. Arazoa da momentu honetan, eztabaida hau ez dagoela erdigunean. Eztabaida dagoena erdigunean dela, momentu honetan patronalak ze lanesku beharrak dituen, beti ere beraien etekinak areagotzeko. Eta politika prekarizatzaile horiek berriro diot eragiten dutena da langileongan bizitza beraren prekarizazio bat, ez egonkortasun etengabe bat, baina gainera eragiten dutena da herri bezala haustura bat eta atzeraldi batean sartzen dute herri hau, eta guk uste dugu ez egin behar dela aurrera, testuinguru honek eskatzen duela herri proiektu bat, bai ondasuna sortu, dauden beharrei erantzun, eta denon artean lana eta zaintza banatuko dituena. Lan baldintza horiek hobetzeko, soldata KPI-aren arabera igotzeko, besteak beste lan hitzarmenak negoziatzen ari zaretez, zenbait sektore eta enpresatan, baina blokeatuta dituztela asko eta asko zelatu izan duzu, oztopoak zeintzuk izaten ari dira? Nagusiki patronalak planteatzen duela ez dagoela prezioak igo dira, prezioen igoera horren atzean patronala bada erantzule, esaterako argindarraren prezioa edo eta energia iturren prezioan enpresak dira horren erantzule.
Guk ordaintzen dugunok, langile gara ordaintzen dugunok koste hori, baina orain enpresek edo mundu horrek berak, enpresen munduak esaten digu, gure soldatak ez dira neurri berean igo behar, ez? Eta guretzat hori onartezina da. Gu prest gaude negoziatzeko tokian toki, sektore, nola egin ditzakegun gauza hauek, egoerak ez direlako berberak leku guztietan. Baina argi dago, helburua izan behar duela, erosmen ahalmena mantendu eta are berreskuratzea, azken batean, azkeneko 15 urteetan, erosmen ahalmena asko kaltetu delako. Eta horretarako prest ez dagoenez patronalak, eta prest ez dagoen toki horietan, grebara joko dugu, grebara jotzen ari gara. Momentu honetan esan dezakegu, aspaldi ez bezalako greba eta mobilizazio dinamika bat dagoela Euskal Herrian, eta hain zuzen ere da, patronala oso jarrera itxiarekin aurre egiten diolako negoziazio kolektiboari, eta ez dagoelako prest, bidezkoa eta ezinbestekoa den planteamendu hauek bere egiteko. Horixe da ikusten duzuen bide bakarra beraz negoziazioetan aurrera egiteko, izan ere lorpenak ere egon badira e-mobility, Irizar e-mobilityren kasua hortxe dugu, 22 egun greba mugagabean eman zuten, azkenean lortu zituzten lan baldintzak hobetzea, beraz zeren isla da hori, hasieran patronalak esatea ezezkoa, ezinezkoa dela, eta greba mobilizazioaren ondotik etortzea adostasun bat. Niretzat, lehenik esango nuke borroka guztiak direla importanteak. Badaude batzuk arreta mediatiko gehiago daukatenak eta beste batzuk gutxiago, baina jendea antolatzen eta borrokarako urratsa ematen duten leku guztietan egiten den hori oso importantea da. Eta sindikalismoa bizirik mantentzen duen zerbait da. Baina gainera, kasu batzuetan, eta hori da Irizarrekoa, borroka horiek badaukatere ezaugarri esanguratsu batzuk. Kasu honetan, badugu oso gaztea den plantilla bat, 27 urteko adin media, dagozkionak baino lan baldintzak askarragoak dauzkana. Eta hor, sindikalismoan egiten ari gara ahalegin handia, sindikatua gerturatzeko sektore prekarizatuei, gazteen gana, emakumeen gana, migratuen gana, eta kasu honetan ikusi dugu nola gazte langile batzuk antolatu, ahaldundu eta mobilizaziora jo dute, eta horrek ere eragin du gazten artean kontzientzia sindikal horren suspertze bat. Eta guretzat oso importantea da norabide horretan lanean jarraitzea, baina gainera, Irizarreko langileek erakutsi dute grebaren eraginkortasuna. Ez edozelango greba, ez greba amaigabe baten eraginkortasuna, baizik eta batez ere greba sendo, bateratu eta aktibo baten eraginkortasuna. Hori da labait plantatzen duen greba eredua. Greba bat non bilatuko den inguruko herrietako elkartasuna, non egingo diren ekimenak egunero, eta azken baten iruditzen zaigu agerian geratzen dela laben borroka eta greba ereduaren eraginkortasun hori. Lanpostuen galerak ere kezka sorrarazi du gizartean, besteak beste azken egunotan izan dugun berri hori, Siemens Gamesako langileen etorkizuna kolokan dagoela, sindikatuetik gainera aipatu duzu, ez? Informazio falta gerikoa izan dela, Davidetatik izan duzuela informazioa. Oso ohikoa da, ez dago inolako errespeturik langileonkiko olako erabakiak hartzen direnean. Administrazio kontseiluentzat langileak zenbaki hutsak dira, baina hemen dagoen arazoa da eta erantzun beharrekoa galdera da zergatik momentu honetan 100 langileren etorkizuna dago Euskal Herritik kanpo biltzen den administrazio kontseilu baten eta akzionista batzuen erabakien menpe. Azken batean Gamesa bezalako enpresa bat, bertako ekonomia ehunarekin lotua egon dena, laguntza publiko izugarriak izan dituena, ekimen publikoa horren atzean egon da, zergatik momentu honetan heldu gara momentu batera non berrio diot akziodun batzuk erabakitzen duten jendearen bizitzen gainean. Iruditzen zait hor badagola porrot bat, ez dena aitortzen eta iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzak eta instituzioek egin beharko luketela autokritika bat. Ez da posible olako traktorea izan beharko luken enpresa batekin eta bertatik sortutako enpresa batekin olako egoera eta batera iristea, ez? Eta olako ziurgabetasun batera eta olako arazo batera, ez? Izan ere ez da lehen aldia, ez? Horrelako enpresa lurraldearekin errotuta dagoena, diru publiko zornituta izan dena, externalizatzen dena. Eusko Jaurlaritzaren jarrera horrelako kasuen aurrean zin izan beharko litzateke zuen ustez. Guk ikusten duguna da ez dagoela herri proiekturik, ikuspegi ekonomiko batetik, ez dago programa sozioekonomiko sendo bat, Eusko Jaurlaritzaren eta EAJaren aldetik, ez da ere Nafarroko gobernuaren daukionez,
Eta askotan egiten dena da, diru publikoa eta baliabide publikoa jarri enpresa pribatuen mesedetan, pentsatuz, modu horretan, enpresa pribatu horiek lanpostuak sortuko dituztela eta dinamismo bat emango diotena ekonomiari, ez? Eta iruditzen zaigu hori dela erabat oso politika okerra eta benetan agerian geratzen dela EAJ ez dela horren kudeatzaile ona. Zer egin beharko litzateken? Planteatu beharko litzateke azterketa sakon bat, datorren fase ekonomiko eta sozialaren azterketa sakon bat, eta planteatu beharko zen politika industrial sendo bat eta politika ekonomiko sendo bat, akordioak bilatu beharko liratezke eragileen artean, eta bertako ehun ekonomikoa sendotu beharko litzateke, eta esku hartze publiko eta soziala ekonomiaren gainean sendotu beharko litzateke. Horren ordez ikusten duguna da, alfombra gorria jartzen zaiola multinazionalei Euskal Herrira etortzeko, baina gero ere berdin errezten zaiela kanpora ateratzeko bide hori. Eta bigarren sektoreari dagokionean, hainbat enpresa dira greban eta lan gatazkak dituzte piztuta, adibidez gaurkoan Arabako metalgintzaren sektorea 3. greba deialdia, Bizkaiko metalgintzaren sektoreak ere ohartarazi du hitzarmenean aurrera pausorik egin ezean grebara deituko dutela. Zein bilakaera izan du bigarren sektoreak gure herrian eta zein norabide hartu du? Nik esango nuke grebak badirela bigarren sektorean eta 3. sektorean ere bai. Egia da, bigarren sektorekoek agian oihartzun handiagoa lortzen dutela, eta gainera, bigarren sektore horietan ez bezala, 3. sektorean gutxieneko zerbitzuak erabiltzen direla greba zapuzteko, eta beraz, normalean feminizatuak diren sektore horietan oso zaila dela greba benetan gauzatzea, eta izugarrizko presioa dagoela borroka sindikala ahultzeko, neutralizatzeko eta baztertzeko. Hori esan da, egia da, momentu honetan orokorra dela greba eta mobilizaziorako joera, bigarren sektorea ere bai, industrian ere bai, eta gainera iruditzen zait oso importante izan zela aurreko Bizkaiko metaleko hitzarmenean egin zen borroka horretarako, ez? Metalaren sektoreak oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian, borroka sindikal bezala, eta egia da garai batez blokeo egoera batean zeudela hitzarmenak herrialde ezberdinetan. Eta Bizkaiko metalean egindako borroka hori, sindikatu desberdinen artean fronte bat osatuz, gutxieneko batzuk adostuz, eta baita ere lan esparrutik harago aliantzak bilatuz, gu deitzen diogu fronte soziosindikal bat osatuz, lortu zuen patronaren blokeoa ustea, eta nik uste dut adorea eman ziela bai Gipuzkoa eta bai Arabako metaleko langilei, baita ere borroka planteamenduak egiteko orduan. Orduan iruditzen zait, Bizkaiko metaleko borroka horrek, estrategia horrek, labek defendatzen duen fronte sozio-sindikal horiek sortzarena, eta nola amaitu zen ere borroka hori, azkenean labek ere sinatu zuen hitzarmen hori, iruditzen zait horrek ireki zituela aukerak aro berri bat irekitzeko baita ere industria eta metala bezalako sektore batean. Eta nik uste dut orain baldintza hobeagoak daudela, baita ere Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian zer esanik ez, borroka sindikal arrakastatsuak garatzeko baita sektore mailan. Badira beste batzuk esaten zutenak etorkizuna zela bakarrik enpresako ituna, hori zela negoziatu beharrekoa. Eta gu beti izan dugu enpresako ituna bai, baina sektoriko hitzarmenak importanteak direla. Eta izugarrizko ahalegina egin dugu sektoriko hitzarmen horiek, sektore feminizatuetan eta baita ere industrian berreskuratzeko. Eta iruditzen zaigu, bide honetik goazela eta emaitzak ematen ari dela gure estrategia horrek. Dena den sektoretik eta hainbat enpresatik salatu dute politika industrialak falta direla, ez dakita zaudeten argumentu horrekin, eta desindustrializazio prozesu batean murgilduta gauden honetan, zein alternatiba geldituko litzateke, ez? Zein eratara egin daiteke aurre honi? Aiaraldeako adibidea oso argia izan zen, hori izan genuen oso konflikto luzea, Tubacezen, izugarrizko etekinak dituen enpresa batek nahi zutuelako hainbat lanpostu suntsitu. Eta hor planto egin genuen langileok eta eskualde oso bat antolatu zen eta mobilizatu zen. Eskualde bezala ere ikusten zelako, atzo enpresa bat, gaur beste bat eta bihar hirugarren bat azkenean horrelako politikekin eskualdearen etorkizuna ere kolokan jartzen zala. Zorionez, lortu egin genuen lanpostu horiek suntsitzea, lortu genuen kaleratzeak bertan bera uztea,
hori langileen borrokari esker izan zen, eta eskualean egindako borrokari esker ere izan zen, eta iruditzen zaigu hori badela bidea ere bestelako eskualetan eta Euskal Herrian oro har nolabait etorkizunari aurre egiteko. Beharrezkoa da lantokietan borroka egitea, sektoretan borroka egitea lan baldintzengatik, baina beharrezkoa da baita ere herri bezala mobilizatzearena gure etorkizunaren alde. Ez dago lana, enplegua, zaintza, zerbitzu publikoak olako elementurik gabe ez dago herri hau eraikitzerik eta instituzioen utzikeriaren aurrean iruditzen zaigu ere langile borroka eta herri borroka uztartu behar direla herri honen etorkizuna, herri honentzako etorkizun bat eskuratzeko. Eta Osakidetzari buruz hilabeteak daramate, mobilizazioak, lanuzteak deitzen, salatu berri duzue Osakidetzakuko egin diola, mahai sektorialean sindikatuek eskatutako puntu bat ere sartzeari eta negoziatzeari. Nola ikusten duzue egoera beraz, nola eskatuko da korapiloa? Egia esan da iraingarria da Eusko Jaurlaritzaren eta bereziki Osasun Sailaren jarrera. Hor badago gai oso importantea, egonkortasunaena, leku guztietan eztabaidatzen ari dena, eta hor Osakidetzak egin zuena izan zen, sindikatuak deitu hitz egiteko lan eskaintza publikoari buruz, joan ginen bilerara, eta bilera lehenengo gauza izan zigutena, bilera hasi bezain pronto izan zen, jada bidalia zutela lan eskaintza publiko proposamen hori tramitatua zutela, ez? Hau da, ez zuten inolaz ere entzuteko gogorik edo asmorik eta gutxiago negoziatzeko ere, ez? Eta iruditzen zaigu, hori erabat iraingarria dela eta horren aurrean ezinbestekoa dela mobilizatzearena eta eskatzarena jarrera aldaketa bat, negoziazio kolektiboraren bidea irekitzeko, baina baita ere jarrera aldaketa bat osasun sistema publikoa indartzeko. Ikusi dugu pandemiarekin nolabaiteko estres test baten aurrean egon dela gure osasun sistema, eta hor nabaritu dira zen nolako hutsuneak zeuden, guk askotan ere salatu izan ditugunak, bereziki lehen arretan, ez soilik baina bereziki lehen arretan. Eta orain badugu denbora hori guztiari erreparatzeko, badugu denbora neurriak hartzeko, baina ikusten dugu ez dagoela horretarako borondaterik Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Beraz, balintza horiek egonda, mobilizazioak jarraituko du eta pentsatzen dugu lortuko dugula momentu honetan dagoen blokeo egoera hori ere haustea. Eta LAB sindikatuari dagokionean aldaketak ere iragarri dituzue, ekainaren 16an eta 17an ospatuko duzue 10. Kongresu Nazionala, eta esan bezala sindikatuaren funtzionamenduari dagokionean aldaketak iragarri dituzue, idazkari orokorraren figuratik bi koordinatzaile orokor izatera igarotzea da xedea, beraz, zein izango litzateke helburua aldaketa horrekin? LAB sindikatua ahalegin handia egiten ari da euskal sindikalismoa berritzeko, birpentsatzeko eta berritzeko. Azkeneko urteetan aintzindariak izan gara hainbat erabaki hartzeko orduan, esaterako sindikalismo feminista bat planteatzeko orduan, sektore prekarioetara gerturatzeko apustuari dagokionez, izan gara aintzindariak baita ere ekintza sindikala bizi berritzeko orduan, edota lantokietatik harago kaleetan ere eragiteko ekintza sozialeko egitura bat antolatzeko orduan. Guk berrikuntza bide horretan sakondu nahi dugu, Biltzar Nagusi berri honetan, baina gainera ere erreparatu nahi diogu sindikatuari berari, ez? Gure ustez oso importantea da oinarriaren eta egituraren arteko harremana estutzea, oso importantea da langileak ahalduntzea, parte hartzea areagotzea, eta norabide horretan ere zuzendaritza eredu eraginkorrago, kolegiatuago, feministago bat garatzea, ez? Eta norabide horretan kokatua dago hain zuzen ere bi koordinatzaile orokor izendatzeko apustua. Gu aintzindaria izan ginen, lehenengo emakumezkoa jartzeko orduan idazkaritza nagusian, Ainhoa Etxaiderekin, eta orain urrats berri bat eman nahi dugu, ez? Eta aurrerantzean labek bi koordinatzaile orokor izango ditu, eta horietako bat gutxienez emakumea izango da, biak ere izan daitezke, eta iruditzen zaigu eredu horrek ematen dituela aukera gehiago etorkizunari begira, eta jarraitu gure bokazioa da aldaketa eta berrikuntza norabide horretan urrats berriak ematen. Igor Arroyo, LAB sindikatuko idazkari ondokoa, mila esker gaurkoan Hamaika telebistan izateagatik. Mila esker zuei eta ongi izan. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara Solazaldearekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Nekane Gartzia eta Mikel Alvarez. Orain arte.
tiporin eta kotxorin, bakarrik zauden beldurren menpen, hemen nago beldurra kanpo, ez naiz izango zure preso begietara gatazkalatza, nire indarra, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, izkina denetan izu, izkina denetan beldur, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu. Bakarrik, izkina denetan izu, izkina denetan beldur, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu. Eskabidal taldea 2012 urtean sortu egin zen Iturrama Institutuan. Gaur egun 5 partaidek oraindik mantentzen gara 2012 urtetik, eta institutuko lagunak sortu egin genuen taldea. Bai beste partaide batzuk zaudela, gaur egun ez daudela, baina horrela sortu zen lagunarteko historia bat Iturrama Institutuan. Bai, batez ere, azkenean dimentsio handikoa gara bai partaide kopuruan begiratuta, edo batez ere kontzertu asko eman ditugulako, eta Antoniok esan duen bezala, Iturraman lagun artean eta tontakeri artean sortutako talde bat, gure pixkat entretenimendua izatea pasa izan da, asteburuz asteburu taldearen gatik kanpoan egon gara, eta guk espero baino urrutiago, iritsi gara urrutiago, edo gure helburuak bete ditugu gutxi gora bera, taldearekin.
izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diskateratzea, zen lehen diskatera genuen 2017an. Maketa atera genuen 2016an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pilat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Heldu zen momentu bat, non Taxok uste dut esan zuela, edo... Zela ordua. Zela ordua, guazen zer egitera gurea. Eta gratu genuen maketatxo bat, 4 abestiz osatutakoa, eta soilik egun kopia fisika egin genituenak. Zer izan zen jendeak gure musika entzuteko, ez genuen beste intentziorik. Orduan zen 2017an atera genuen lehenbizikoa ez, Euskabian izenekoa, 2018an, edo 19an bideak darrai, 20an izaera, eta orain 22an Irizar Zikina. Eta bakoitzak nik uste islatzen duela taldearen momentuko giroa eta nola ginen eta nolakoa ginen, gure realitateak, ez? Azkenean lehenbiziko diskoa pixkat ez punkia, baina askoz punkiagoa zen, etortzen ginelako bertsoa jotzeatik eta hori jorratzetik. Bigarrena bai dela Jamaikan, justo sartu ginelako Jamaika musikan erabat. Hirugarrena da izaera non jende gehiago sartu izan da taldean hainbat aukera gehiago daude musikaldetik, eta azkena bai dela Irizar Zikina pandemiatik atera eta atera dugun lan berria. Realitateak islatzen dituen diskak dira nik uste. Gauza askori buruz. Bueno, lokorren disko guztietan izan dira horrela. Izaera baita ere, bai agian izaera hitzak hartzen duela bere barnean abesti guztien tematika, baina baita ere izaera hitza oso hitz zabala da. Orduan izan daiteke, bai izaera politikoa, izaera pertsonala. Baina nik uste dut... Azkenean guk ez ditugu diskak orain arte gutxienez egin zentzu bakar batekin, baizik eta dira hainbat abesti, hainbat gainera letra egile ezberdin daude, hortaz bakoitzak hitz egiten du berak momentuan sentitzen duenari buruz, eta daude abestiak denetari buruz. Osea, ez dago ardatz finkorik eta hortik aurrera zer ateratzea. Nik uste direla abestiak, abestien bilketa bat da hau, eta dena englobatzen duena lehen abestia da, Irizar Zikina. Izaeran bai, Imanolek izan zuela musikalki, nik uste dut gehiena berak egin zuela orokorrean, eta bai, estilo jamaikarragoa daude, nahiz eta egon zenbat pintzela da hori musika beltza, eta diskontan baita ere Imanolek egin dituenak badute ia Jamaika horretik aldentzen direla eta jaten dira musika beltzara, eta baita ere jende berria sartu dela konposatzeko estiloan, nahiz eta egon betikoa Galatea eta Tasio badira puretiagoak zentzu hortan, baina hainbeste jende izan da, baita ere, irekitzen da... Ezinezkoa da, zer finkoa egitea edo... Baude soul bat, bestea nola ditzen da indar berria, bada super rockeroa, badu zati bat badirurela, ez dakit, los jutas preste, ez dakit olako gauzak. Osea, hainbeste jende izan da, pifostio bat. Eta batez ere, nik uste influitu dela noiz konposatu diren abestiak, azken hauek bai direla rockeroagoak, zen roka gehiago igual entzuten ari ginen, eta adibidez Imanolek sortutako Enara, igual izan dela lehenbizikoa konposatzen da super rocksteady motel bat, sortu zela kuarentena garaian, denak influitzen du, eta argi dagoena da estilo asko daudela, eta entzunez baduzu entzuteko super ona dela. Aurkezpen kontzertuak bukatu ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da herriz herri, hiriz hiri joatea, festaz festa, txosnak, jaialdiren bat, jotzea. Orduan
alduguna jotzea, disfrutatzea, eta azkenean 2020 eta 2021 urteetan egin ezin izan ez duguna egitea. Ezen azkenean guretzat kontzertu bakoitza da esperientzia berri bat, jende berria ezagutzea, jende zaharrarekin elkar ikustea, eta orain geroz eta gehiago. Bai badirela kontzertu berezi batzuk edo kontzertu berezi bat ez direla egingo dugula zen aurten 10 urte egiten ditugu. Horregatik zer berezia eginen dugu, baina bai, orain helburua jotzea eta bidaiatzea alden guztia. Bueno, hau kontzertuetara joatea espero dugu eta mila esker. Mila esker. Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Bueno, gaurkoan bakarrik, baina gogotsu, ez? Hori da. Ondo. Ekonomia gaiei helduko diogu lehenik eta behin, izan ere gaur arratsalderako Hego Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak deituta daude, bizi baldintza duinak eskatzeko, eta pobretzearen aurrean batez ere energia sistema publikoa eta aberastasunaren banaketa aldarrikatzeko, izan ere Euskal Gizarteak bizi duen testuingurua kezkatzeko modukoa da. Bai, Euskal Gizarteak eta Europako gizarte guztiak, ez? Uste dut nolabait ekaitz perfektu baten aurrean aurkitzen garela. Alde batetik 2008ko krisi oraindik ez dugu gainditu, eta hor daude zorpetze tasa guztiak. Beste alde batetik daukagu pandemiatik ateratako eszenatoki guztia, oraindik ere termino ekonomikoetan gainditu ez dena. Eta azkenik daukagu Ukrainiako gerra, eta Ukrainiako gerrak utzi duena da, hain zuzen ere, energiaren gatazka guztia, energiaren afera guztia, horrek ez du esan nahi Ukrainiako gerraren ondorioa denik, baizik eta azkartu duela, ze krisi ekologikoa aurretik ere bazetorren. Eta horrek ekarri duena da inflazio tasa oso nabarmenak. Eta langilerian horrek sekulako inpaktua eta garrantzia dauka. Ikusi dezakegu nola enpresa ezberdinetan, eremu ezberdinetan, gatazkak handitzen ari diren eta edatzen ari diren. Eta nire ustez hori berri ona da, ze ikerketa askok diote ez, sindikalizazio tasa handitzen denean eta gatazkak handitzen direnean, aberastasuna, langileen aberastasuna handitzen dela eta ongizatea ere handitzen dela. Orduan berri ona da, baina horrek nolabait erronka globalen aurrean, erronka orokorren aurrean, plantamendu orokorrak behar dira. Orduan, enpresaz enpresa, sektore, gatazkak abiatzea ondo dago eta beharrezkoa da. Baina behar dena da hain zuzen ere erantzun kolektibo bat, eta uste dut, karta sozialaren eskaintza edo deialdea horretara datorrela. Izan ere ikusten ari garena da desoreka oso nabari bat, ez? Alde batetik erregaiaren eta energiaren prezioak goraka doaz, baita ere elikagaienan, bizitzaren prezioak oro har goraka, eta bestalde soldatak, pentsioak, diru laguntzak, oro har erosteko ahalmena beherantza doa, ez? Beraz, arrakala hori horren aurrean neurri efektiboak bilatzea, hori da gaurkoan aldarrikatuko dena besteak beste, baina nola egikaritu hori, ez? Batez ere, etekinak lehensten dituen eredu baten aurrean. Bai, eta askotan esaten da, historia errepikatzen dela, baina nik uste dut ez dela errepikatzen baizik eta rimatzen duela historiak, hau da, askotan erronka berdinen aurrean aurkitzen garela, eta 70. hamarkadan petrolioaren krisiarekin erronka berdinen aurrean aurkitu ginen, eta horratera bide bat eman zitzaion Espainiar estatuan, baina orokorrean Europa guztian eta izan zen, bai patronalaren, sindikatuen eta gobernuen arteko errenta akordio bat, eta hori izan daiteke atera bide bat. Hain zuzen ere, komisiones eta UGT planteatzen ari direna, baina elkarrizketa sozialaren mailan ikusi dugu nola bai patronalak eta bai sindikatuek ez duten akordio bat erdietsi behintzat, hori maila estatalean, hori litzateke esan bezala hipotesi bat. Bigarren hipotesia da, gehiengo sindikalak Euskal Herrian planteatzen duena, eta da, hain zuzen ere, gatazka areagotzea, enpresaz enpresa, eremuz eremu, inflazio horren aurrean nolabaiteko akordio salarialak bilatzea, baina esan bezala ere horrek behar du bestelako plantamendu orokorrago bat, ez hainbeste errentei lotuta, errentei ere bai, hain zuzen ere bestela aberastasuna langilek ez dutelako eskuratzen, baizik eta beste erronka edo beste erronka batzui begira, bai fiskalitatearen erronka,
bai energiaren erronka, baita ere pobreziaren kontrako neurrien erronka, eta horrelako erronkak. Eta orduan, nolabait, planteamendua edo mobilizazio hau, erronka horiek edo elkarrizketa horiek irekitzera doa, eta ikusi beharko da ere, termino kuantitatiboetan ze inpaktu izaten duen, eta honek ere jarraikortasunik izango duen. Ze ikusi dezakegu gehiengo sindikalaren artean ere, nolabaiteko arrakalak daudela estrategia diseinatzerako orduan, baina agian inflexio puntu bat izan daiteke, nolabaiteko bide komun bat berriro ere abiatzeko. Hain zuzen ere gaurkoan gurekin izan dugu Igor Arroyo, Lab Sindikatuko idazkari ondokoa, eta hauz izan da egoeraren gainean egin duen azterketa. Hazkunde mugagabearen garaiak amaitu dira. Argi dago planetaren mugak hor direla, eta bi aukera besterik ez dira geratzen. Lehenengo aukera da, gutxi batzuen etekinak areagotzearren, desjabetze politikak eta pobretze eta prekarizatze politikak ezartzea. Eta bigarren aukera da, gehienon mesedetan birbanaketa politikak martxan jartzea, eta guk deitzen diogu banaketa hirukoitza aplikatzea. Alegia, zaintza, enplegua eta ondasuna denon artean banatzea. Arroiok fokua jartzen du bestek beste hazkunde ereduan, ez? Hortze egon daiteke baita ere klabea, batez ere ikusita, aurretik dagoeneko ditugun, eta etorriko diren erronkak, ez? Jasangarritasunarekin lotuta, energiarekin lotuta, eta bizi baldintzekin lotuta oroar. Lehen esan dudana, ez? Ukrainiako gerrak megainen utzi duena, hain zuzen ere, energiaren afera guztia izan da. Baina Ukrainiako gerra ez da izan detonante bakarra, baizik eta horri atzetik dator. Eta badirudi energiaren afera bakarrik mugatzen dugula gure etxeko berogailuetara edo energiaren kontu zehatzetara, baina horrek atzean dakarrena da sistema produktibo eta reproduktibo guztiaren nolabaiteko zalantzan jartzea. Eta hori da eztabaidatu behar dena. Eta Igorrek esan duen bezala, badaude bestelako erronka batzuk aipatzen zituen banaketa hirukoitz horretan. Bai lan erreproduktiboaren eta zaintzaren erronka guztia, enpleguaren erronka guztia, baina nik txekertatuko nuke beste elementu bat, eta da, eta pandemiak hau ere agerian utzi du, batez ere osasungintzaren paradigma guztian, eta da, publikoak izan behar duen presentzia, hemendik eta aurrera, eraiki behar den bai eredu produktibo eta erreproduktiboan. Eta hor, badirudi energiarekin bezala, bakarrik afera batzuetara mugatzen dugula publikoaren presentzia, eta alderdi politiko guztiek errepikatzen dute Osakidetza bezalako entitate bat indartu behar dela, baina oso gutxik eskatzen dute, oso gutxik aipatzen dute, nolabait, enpresa estrategikoetan berriro ere publikoaren papera mahai gainean jarri behar dela. Ze hori da nolabait hazkunde infinituaren kontrako politikarik eraginkorrena, kapitalak soilik errentagarritasun tasak ikusten ditu begien aurrean, eta publikoak bestelako variable batzuk jartzen ditu ere ekuazio ekonomikoetan, eta ekuazio ekonomiko horien artean badago gehiengoaren nolabaiteko ongizatea eta aberastasunaren birbanaketa. Eta eztabaida hau, hain zuzen ere Euskal Herrian berreskuratzea ezinbestekoa da, ze esperientzia oso txarrak izan ditugu azken aldian. Kutxabanken privatizazio guztia, Euskaltelen privatizazio guztia, eta azkeneko kasua aurreko astean daukagu, ez? Gamesa, Siemensek erosi du, multinazional batek, eta egia da Gamesak ez zuela parte hartze publiko esanguratsurik, baina berriro ere ikusi dezakegu nola kapitalaren zentralizazio prozesu guztiak egikaritzen ari diren, eta Euskal Herritik kanpo kokatzen diren erabaki estrategikoak edo behintzat Euskal Gizarteak ahotsa izan beharko lituzken erabaki guzti horiek. Hori esek aurretik ditugun erronkak, arlo sozial eta ekonomikoan. Beste gai bati ere heldu behar diogu gaurkoan, izan ere atzokoan, jakin izan genuen Pablo Gonzálezi buruzko ebazpena eman duela Poloniako fiskaltzak berriro ere, eskatuta beste 3 hilabetez atxilotuta emango dituelako. Beste daramatza dagoeneko preso eta inkomunikatuta informazioa osatuko dugu jarraian.
esaten genuenaren arira, azkenean ia urte erdi emango du atxilotuta eta inkomunikatuta euskal kazetari honek, espioitzaz akusatuta, informatzeagatik, inolako frogarik aurkeztu gabe, eta horixe da bere egoera. Gainera, Oiana Goiriena bikotekideak azaldu du, oraingoan epaileak eman duen argudioa atxilotze hori luzatzeko izan da, iaz egiteko arriskua dagoela, eta kazetariak ikerketa oztopatu dezakeela. Kafkianoa dirudi honek. Bai, hilabete batzuk daramatza espetxean, epaiketarik gabe, eta beste 3 hilabete luzatu diote zigorra, edo kondena, badakit ez dagoela epairik, baina kondena bada, zuzen ere, hainbeste denbora egotea espetxean epaiketa bat gabe, eta epaiketa justu bat gabe. Gainera, gogoan hartu behar dugu, Gonzalo Goye, bere abokatu pertsonalak, ez duela nolabaiteko eskumenik Poloniako gobernuaren arabera, Pablo defendatzeko, eta hor, Poloniako abokatua dago gestio guztiak egiten, eta Poloniako abokatu honek hain zuzen ere salatu du, ezin dituela informe guztiak begiratu, sekretupean daudelako, eta informe guztiak eta informazio guztia izan gabe, defentsa bat prestatzea ezinezkoa da, eta ere gehiago esan dudan bezala, konfiantzazko abokatuak ezin badu Pablo ikusi, uste dut behin bakarrik ikusi duela, edo ikusi ahal izan duela. Azken orduko berri bat badaukagu eta da legebiltzarrean alderdi guztiek, PP eta Vox izan ezik, akordio batera iritsi direla, Pabloren askatasuna exigitzeko eta Espainiako gobernuari exigitzeko ere tramite guztiak eta gestio guztiak egin ditzan bere askatasuna erdiesteko. Baina Espainiako gobernuak uste dut inakzioa baino gehiago nolabaiteko jarrera aktiboa izan duela Pabloren aferan, ze Pegasus auziaren inguruan asko hitz egin dugu, baina Pabloren kasuan ere zenei egon zen atzetik eta zerbitzu sekretuak egon ziren atzetik Pabloren jarraipena egiten eta bere inguru hurbilaren eta familiaren jarraipena egiten. Orduan, nolabaiteko jarrera proaktibo bat ikusi dugu ere Espainiar gobernuaren partetik, behintzat hasiera batean Pabloren kasuari, Polonia babesteko Pabloren kasuan behintzat. Ikusiko da ea eskaera horrek zein bide egiten duen eta ondorio zehatzik ekartzen duen Pabloren egoeran, izan ere kezka nagusi da, ziurgabetasuna ere, inork ez daki noiz arte egongo den espezialdi horretan inkomunikatuta, ez dago inolako bermerik, orain 3 hilabete luzatu diote, baina gehiago ere izan daitezke etorkizunean, ez dakigu noiz arte egongo den egoera honetan, eta nola askatuko korapiloa, ez hori da galdera nagusia. Bai, bere bikoteak atzo irratean egin zioten elkarrizketa batean zioen gehienez urte bat luzatu daitekela egoera hau, baina gero ere hori luzatu daitekela bestelako gestio edo tramite burokratiko batzuen bitartez. Eta badakit askotan hitz egin dugula honetaz, eta askotan azpimarratu dugula, baina uste dut ezinbestekoa dela berriro ere aipatzea Pablo ez dagoela Ukrainian. Pablo ez dago gerran dagoen eremu batean kondenatua edo kartzelan. Pablo Polonian dago, Europar Batasuneko herrialde batean, eta dakigu Poloniak ez dituela berme demokratiko guztiak betetzen, ez da gutxiagorik ere, Polonien zuzen ere Europar Batasuneko herrialdirik ez dakit antidemokratikoena, baina antidemokratikoenetako bat bada, baina bestelako instantzia batzuk ere badaude Europar Batasunean horrelako kasuei aurre egiteko. Eta ez bakarrik Europar Batasuna, baizik eta Europar Kontseiluak ere badauka giza eskubideen inguruko auzitegi bat, eta ikusi dugu nola orain arte behintzat ez den neurririk exigitu Poloniari, eta ez den inolako zigorrik implementatu estatu baten jarrera antidemokratiko bati. Aurreko gunean Ana Irazabalarekin ere hitz egiten genuen, kazetaria bera ere, esaten zuen bere ustez Pablorekin gertatu dena oso islatzen duela asko Ukrainako gerran zenolako komunikazioa eramaten ari den aurrera, ez? Dena dela edo beltza edo zuria, ez dagoela erdibideko biderik, eta hots kritikoak izilarazteko nahi hori badagoela, eta Pablo dela azken finean torko burua guzti honetan, ez dakit diagnostikoa partekatzen duzun. Bai, eta horrek erakusten duena da, lehen esan dut Ukraina gerran dagoela eta Polonia ez dagoela gerra, baina azkenean buelta ematen badiogu argumentuari Pabloren kasua ikusita, ikusi ezakegun Europar Batasuna ere gerran dagoen, agian gerra mediatiko bat den horretan, ez hainbeste gerra militar zuzen batean, baina behintzat nolabaiteko informazio disidente hori guztia isiltzen, bai Pabloren kasuan ikusi dugunaren arabera, bai komunikabide rusiarrekin egin zutena, eta bai bestelako afera batzutan ikusi duguna, baina berriro ere azpimarratuko dut, oso larria da Europar Batasuneko herrialde batean, kazetari bate gainera, ez da ez militar bat, ez gerran aritu den pertsona bat, kazetari batek
horrelako tratua jasotzea eta berme demokratikorik gabeko egoera batean egotea. Azken gai bati ere heldu behar diogu, minutu gutxi falta zaigu solasaldia amaitzeko, baina eguneko lerroburua ere bada izan ere Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak agerraldia egin du gaur Kongresuan, Pegasus auziari buruzko espioitza kasuei buruzko azalpenak emateko neurri batzuk iragarri ditu, besteak beste sekretu ofizialen legearen berritzea eta CNIren barruan ere berrikuntzak iragarri ditu. Entzungo dugu Pedro Sánchez. El Gobierno va a aprobar una nueva ley de información clasificada, también denominada de secretos oficiales, que va a sustituir a la vigente que está aprobada, señorías, en el año 1968, es decir, durante la dictadura. Y en segundo lugar, les anuncio también, señorías, que el Gobierno reformará la Ley Orgánica Reguladora del Control Judicial del CNI en la línea de las recomendaciones del Defensor del Pueblo. Por eso creemos necesario también alinear la Directiva de Inteligencia al marco de la Estrategia de Seguridad Nacional aprobada en el año 2021. Tal y como se recoge en dicha estrategia, es necesario aumentar las capacidades de los servicios de inteligencia españoles frente a los ataques de los servicios de inteligencia hostiles, especialmente, vuelvo a mencionar, el ciberespacio. Horiexek espioitza kasuaren aurrean Espainiako gobernuak hartuko dituen neurrietako batzuk, horiexek iragarpenak lehen lerro batzuetan, orain ikusteko dago, zein eratara eramango den aurrera, eta zein punturaino izango diren eraginkorrak ere. Bai, eta ez dakit sekretuko ofizialen legea aldatzeko ze gehiengo behar den Kongresuan eta nola egingo duten, ze gehiengo absoluta horra baldin bada, lege organikoa izango balitz, ez dakit lege organikoa den momentu honetan, PP-ren babesa ere beharko litzateke. Anomalia demokratiko batean bizi gara. Pedro Sánchezek esan duen bezala sekretu ofizialen legea 1978an onartu zen, frankismotik datorren lege bat da, eta lege horrek hain zuzen ere bermatu duena da, oraindik ezakizkigula bai trantsizioan eta frankismoan zehar egin ziren kasu batzuen edo krimen batzuen informazio aukatu zaigula hain zuzen ere. Hala ere, lege hau aldatzen bada, badaukagu beste lege bat, hain zuzen ere, frankismoko krimen guztiak oztopatzen dituena, eta hori da amnistiaren lege guztia, ez? Frankismoko buruzagi guztiak eta kargu guztiak amnistiatu zuena trantsizioan. Hala ere uste dut berri on bat dela, hau erreformatzea, eta ikusi beharko da ere, ez hainbeste variable instituzionalari begira, baizik eta variable politikoi begira, honek Kataluniako mahai negoziatzaile guztiari bestelako irtenbide bat ematen dion eta berme nahikoa den alderdi independentistentzat inbestiduraren blokearekin aurrera jarraitzeko eta agenda sozialarekin aurrera jarraitzeko. Baina legealdi honetan amaitu aurretik ikusten duzu posible hori eseke aurrera eramatea? Uste dut, lehen bota dudan hipotesiaren funtsea edo klabetako bat hor dagoela, ez? EH Bildu Eskerrak eta bestelako alderdiek azkartasuna exigituko diote gobernuari lege hau aldatzeko, ze bestela, eszenatoki berdinaren aurrean gaude, mai negoziatzaile batean eta gobernuak CNI erabiliko du eta sekretu ofizialen lege erabiliko du hain zuzen ere beste aldea espiatzeko edo zelatatzeko orduan. Edo azkar aldatzen dira estatuaren mekanismo hauek, edo alderdi independistak nekez sartuko dira berriro ere horrelako jokaldi batean. Hala ere badago beste elementu bat, eta da, hemendik aurrera ere, urrengo legealdian nola artikulatuko diren gehiengo hau guztiak eta nola negoziatuko den berriro ere inbestidura blokearen bideragarritasun guztia. Urrengo solasaldirako utziko dugu gai hori, eskerrik asko Mikel Alvarez gurean izateagatik. Eta jarraian, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik, ondo izan.